Basturpien, ba, proiektu presentatu genuen Eusko Jaurlaritzan eta holan hasi ginen. Eta urtengo apirilak lauen, hasi gaia bertoko produktuekin jateku ematen eskolan. Bueno, izan bida, gure proiektuko helburuek dizela hiru. Bata da kilometro zero, hau da, aldanik eta urbileko produktuek erostie, bestie da sasoien sasoko produktuek emotie, eta bestie da kalitatezkoek, hau da, aldala, ba, ekologikuek, edo integralak, edo agroekologikuek. Eta horretaz, ba, izan dugu, ba, dibidez, ba, oinaskue, lumagorri produktu erabiltzen dugule, okelie leartibaikue labeldune, arraine, ondarruko arraine erostogu oin, arrain freskue beti, ogixe adibidez, ba, markineko, markinen eideko ogixe, horixue ekartugu Naparrutik, patati ekologikue Arabatik, eta barazkixepe agroekologikuek Arabako berabentila herrikuek. Eta berdurie, ba, berton leharti baiko bost ekoizliek, ekologikuen lantzen daben bost ekoizliek ekartozkue, eta, bueno, gero beste produktu asko, ba, markineko den da, herri txikixetako, ba, adibidez, bai, eba xemen gainek ekartozku, tomati eta hola latan eta txampixek eta horre bazta esamen, arroza eta horre gara politikoa. Ba. Proiektu berez da bi urterako, proiektu pilotu eta Eusko Jaurlaritzak onartuzku bi urterako izetie. Bi urte pasetan dizenien, balorazio bat eingo da eta horren arabera ba, guk nahiko genduke jarraitzu, baina bueno, pixkatxo bat da Eusko Jaurlaritzan benpe.